Legazpiko kudeaketa plana 2023-2027. Gure misioa da, pertsonak erdigunean jartzea, Legazpi zaindu eta hobetuz. Pertsona guztien eta guztiontzako Legazpi. Ikuspegi batekin, Legazpi parekidea, parte hartzailea, inklusiboa, berritzailea, iraunkorra eta euskalduna nahi dugu. Bizitzeko, lan egiteko eta bisitatzeko erakargarria izango den herria. Eta lankidetza, zintzotasuna eta eraginkortasun balioekin. Hauek dira gure helburu estrategikoak eta horiek gauzatzeko ekintzak arloka ordenatu ditugunak, antolaketa, lurralde eta herritarrak. Bat, antolaketa egitura optimizatzea eta balioestea. Kalitatezko kudeaketa duten lan espazioak sortu, gure irudia modernizatu, sistematizatu eta egokitu. Bi, erakundearen giza kapitala garatu, gaitu eta baloratzea. Lanpostuen deskribapenarekin, prestakuntzarekin eta ideia berritzaileen planarekin. 3. Eraldaketa elektronikoa sendotzea eta herritarrekiko harremanak behar bezala kudeatzea. Udal inventario berri bat sortu, zerbitzu kartak, egoitza elektronikoa erabiltzeko prestakuntza eta komunikazio plan bat egitea. 4. Gobernantza ona eta etika sustatzea arlo publikoan. Osotasunean, kontu ematea eta entzute sistema eguneratu eta herritarren parte hartze plan bat egin. Post. Etorkizuneko Legazpiren oinarriak finkatzea eta garatzea. Hainbat plan ditugu, hiri antolamendua, amiantoa, irisgarritasuna, klima eta energia. Udal ordenantzak berraztertu, mugikortasun jasangarriarekin jarraitu, eta Agenda 2030 foroa berraktibatu. 6. Natura eta kultura ondareari eustea. Harrobigunea eta Olaberria Burdinola zaindu eta kudeatzearekin batera, landa bideak hobetu eta auzoak eraberrituko dira. 7. Espazio publikoa eta udal instalazioak mantentzea eta hobetzea. Eremu degradatuak hobetzea, espazio publikoei funtzionalitate berriak emanez, mantentze plan batekin. 8. Herritarrei hurbiltasunean oinarritutako segurtasuna ematea. 9. Legazpiarren arreta, babesa eta zaintza bermatzea. Prozedurak berrikusi eta udal zerbitzuetarako sarbidea bermatu. Pertsona migratzaileen beharrak antzeman, gizarteratzeko eta adingabeak artatzeko prebentzio sistema bat sortu. Ezkurrenea belaunaldien arteko proiektuarekin jarraitu eta zaintza ekosistema bat sortu. 10. Legazpi euskalduna, bizia, aktiboa eta parte hartzailea sustatzea. Udal eraikinak berritzeko plan bat egin, kultur jarduerak, gizarte zentroa, merkataritza eta turismoa bultzatu. Hezkuntza mahai bat sortu eta euskararen erabilera bultzatzeko hainbat planekin, barne mailan eta udalerrian euskarazko kultur programa bat sustatu. Pertsona aktiboetan eta gazteen emantzipaziorako neurrietan sakondu. Pertsona guztien eta guztientzako Legazpi, harreman eredu berri batetik abiatuta.